Kaixo, nire izena Ana Fernandez da eta Gurutzeta ospitaleko larrialdi zerbitzuko pediatra naiz. Bideo honetan, asma krisiaren arreta egokia egiteko pausuak gogoratuko ditugu. Asma akutuaren ibilbide asistentzialak ondo zehaztuta dauzkan 4 atalei buruz hitz egingo dugu. Lehenengo eta behin, aurrean daukagun arazoa ondo identifikatu behar dugu. Horrek esan nahi du, kodifikazio eta diagnostiko egokiak aukeratu behar ditugula. Bigarren, aurrean daukagun pazientearen larritasuna neurtu behar dugu, eta horretarako eskala egokiak erabili beharko ditugu, kasu honetan pulmonary score. Behin larritasuna neurtu dugunean, tratamendua ezarri behar dugu. Gogoratu, asma krisian tratamendua emateko modu garrantzitsuena kamera bidezko medikazioa dela. Eta azkenik, pazientearen garapena ondo ezagutzeko eta ondo jarraitzeko oso garrantzitsua da familiak eta pazienteak emandako informazio guztia jasotzea. Horretarako asma akutuaren formularioa daukagu.